guke, gure aldetik gaur esatekoa daukaguna grebaren biharamunean da agenda instituzionalak. Berriro ere politika neoliberalaren gainean egiten ari den agenda instituzionalak alternatiba bat baduela, alternatiba hori gainera eraikuntza klabeetan egina dagoela, eraikuntzan herri honek eskatzen duen eredu berriaren eraikuntzan urratsak emateko gaitasuna duen agenda dela. Guk gaur gogor salatu nahi dugu PSE eta PNV-ren arteko akordio politiko, paktu politikoetaz hitz egiten egotea. Gure ustez, akordio hori iruzurra izango da. Iruzurra ez diolako herri honek duen aldaketa beharrari erantzuten, aldaketa prozesu bat ekiditeari erantzuten diolako. Aldaketa prozesu bat ekiditeari, zeren batetikan, akordioaren oinarrian dago, amore ematen duela eta guko egiten duela herri honen nazio eskubideak eta erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeari, hori Madriden aurrean defendatzeari, hori ezinbestekoa den momentu batean, krisi honetatik guztion artean eraikitzen dugun alternatiba batekin aterako bagara, erabakitzeko eskubidea behar beharrezkoa dugulako, hemen erabaki behar dela gozarra egin, eta bigarren APSE iristen delako paktu horretara, akordio horretara ezkerreko politiken guru bezala egindako porrotaren ondorioz. Berak, batak porrot egiten du ezker politikan, besteak porrot egiten du nazio eskubideen defentsan, eta porrot horietatik ezin da sekulan herri akordio bat eraiki. Are gutxiago greban esaten duen bezala herriari bizkarra ematea oinarrizko abiapuntua dena. Herririk gabe ezin da herri akordio horikan egin, baina guk nabarmendu nahi duguna da herri estrategia horretan, herri estrategia hori aurrera egiteko akordioak egongo direla, horren gainetikan grebak erakutsi zuelako horren aldeko eragile, horren aldeko langile, horren aldeko herritar asko eta asko daudela.